bizimodua, xiko zailo, hini koserre kantartu inbazarreko, lehenko ikusi egin hori, Kaleko bizimodua, hobi hau pasatzen. Bazarreko handriak bihar gehiagoen bilaban kalekua baino. Zu, haizeuen, orduen kaletik txemiko izan etortzen, Da, nubaitetik bizin bizan? Emakumea naiz eta gizona bezain beste biharrin, bai hortuan, bai kortan, bai umiak zaintzen, gero gizonezkoan nola izan dan beti ustialekuan jabia, emakumeak ekonomikoki ez du inungo bentaja edo, eta hori naiz eta orain izkanek aldatzen dagoen eta emakumea da noin ustialekuan jabia, baserri munduan oraindik mugi aldaketa hori emakumearen independentzia ekonomikoa oraindik askoz motelagoa dela. Han egual lavadero bat. Handak, urotzagin, erropa garbitzera, arrizan gainean. Baina zelako lavaderoa, bueno, zoragarria. Da zelako humoria, bueno, ze kantu eta ze alegrizia. Arek emotan bizipoza, zelan etxeben, biharren bihar. Dako txauak urrotzotzakin, eta antxe. Oin lavadorak zikatzeko tadakazoz, ez da, baina orduan zetxe beni akordatzen noz, bata leku baten da bestia bestekin. Zuk eskumbara eta nik eskerrera, da ala sengetetzen ura. Gure makzate ben, lavaderoko errepiak beste izan bajakan, kolore bajakan. Eskilea batzu bajatu eta errekara, eta handa joatzen zian hartu maixa, sukaldeko maixa, ipini uretan, da mantak eta garbitze zituen han mai gainean. Garbitzi ebe, hoingo monoko dutxa izan orduen. Orduan bainerari pez da, dutxari pez da. Alzamoruan baldiakine garbitzu. Andrazkuek, zer da, korta bastartara eta ez dut beti gizonezko mata salduketezen da. Bazkarexak eta egunero babia. Uxia egunero babia, erdetxik. Erdetxik, platerik eta bagutxo bererik ez, Zeine brillantia ho, zeine garbitza hoiki, egunero txapia garbitzen. Pentsazun ere amake zema laune hongo oinen gozien arnuzutarako taluet ezin edanentzako. Zema talo horrebi izan. Oilu eri emon jaten da, hortuan pixkat eta, pehatzietako Elizara. Elizakoen da, gero almuseu eta atxia jaso eta bazkarexa eta, sin terminar. Beti biherrien da kakamurralian, azkenien. Nik uste gauza batzuk aldatu diala. Lehen adibidez, nera maman garaian beti izaten zean, zeuazela zer batzuk ez, umia zaindu, etxeko lanak egin, baserriko zereinak bebai, eta urte batzu pasau dira, eta berak esaten zean, hori, denpora libria, ezekela, beti zeuala zeo zeitzeko, eta ezetzain bape garrantzirik ematen horri, eta gu goin berriz, urte batzu pasau dira, generazio batzuk, eta ni adibidez hortara dedikatzen, umien aizialdia, jolasa ze garrantzi dakan, ze jolas mota, modu eskidetzaile baten egin behar dugula dana berdintasun batian ezitzeko eta ikasteko hola dala, eta nik uste gauza asko aldatu dirala alde hortatik adibidez. Oingo presioan, zapatak, etxia zoa zekaro, Etxia osoa. Elguberren hasi oinaz, eta nera itxak atajuak eta baik izazen batxa, azpeitxia oinaz. Karruak, karruetan, kabaluekin, horren automobilik esan. Kaliako niztaz gendu moduan, porque automobil gehiago dago, personala baino. Bueno, automobil, da oin ze pasatzen da. Etxe baten bi bestien iru. Zugu konforme izi ginen. Da munduen, unena da konformia dira. Ez da zupetzatzen? Lehengo ibar libertade handitza, kalian umia jolazian asko. Porque etxe guztietan eguazen, bost eta laume, da danak arkupietan, mutilak eta neskak. Kalian ibiltzeko neguan girorik ez, baina, ostian, kalian. Baina ze aldaketa, Santa Agustin kalera, zuritxik beltzera bezala. Hor nintzezen libre ero. Orduan, ongo alden gixako bat zen, Oin ikusten dut dugu orduan da. Ume asko kalian dago niztozu ikusten. Umeri kalian. Oin umiak urten horreko inglesera eta Gu jola, egunean
pare bat abarketa burtzen eban. Pelotan da, harrapatzen da, eskutatzen da, hoi baino traste gitxiokin. Urak ekartze bazen harri politxak. Da arizkin harri politxekin, zigorganian egin. Da gura itxak obleaz. Pero etortze jako zenean karta sobre handisa, obleia ipintetan ondo izteko. Arekin ibiltze ginean komunioa emoten. Nik gazte-gaztetatik anukin eman be bizikletia tiok ekarritza. Enbidiziokiko zen. Orduan ino bezekan da txandaka lagun guztio nire bizikletan. Berdintasunaren alde begisa da jolasak tresna oso garrantzitsua dira zela berdintasunean esteko. Eta oso erabilgarrixak. Generalmente eskola bi aldo itzen inuen. Baina beste asko igual ez. Igual, bueno, gaur ez da bastik eta bapez. Eta biarren bihar. Eskola bat baina naixo gaztainetara bat egin dira. Gitxitan, ez? Gitxitan eskolara. Beti biharretxean. Beti biharretxean. Justo-justuan, noberan izena eta apelidu eskribitzen ikasien zen barren. Mutilak esuan, danoen eskia. Orduan izan mistorikan. Gero, gerra ostien etorri dira mistuak. Orduan mutilekin pentsago ez. Mutilak eren kolak izua eukeen, eren zerakien. Da neskaak eskolikia bakarrik. Obligazio gehiago mutilak eskolarako hanra baino. Hanra jostera. Nik esaten, oingo moruan eskolan hili baina, oin da beze moruan nime 20 urte garte eskolan da. Nik esatetze gure neskeri, nien beste zuen moruan ibili behar nintzen eskolan. Bueno. Gaztetan haintxe dantzan, domekar zaldetan. Tambolina. Ederto. Hoi hiltzen ginen dantzan nahi. Hoi nogoten dan erromerixia, behote baina. Gaupa ezanik izan nogoten. Izatezian karnabaltan rialtuan, kasinuan da frontoian. Da gu danian ibiltzen ginen. Gu erremeixara usertzara jute ginen. Da gero jute ginen San Pedrora, arratera, arraten zerbeuen, ezken gu faltatzen. A nosotros no nos dejaban más que hasta las 10 para bailar. Corríamos a casa. Oin erremexako gaztei badauala. Ino dantzak egiten dauala. Bueno, alde sortek ez da. Lehen dantza utzazen da. Bueno. Neskabi dantzan, da bi mutil tortzea zen, da meserez, bai ala ez. Horre azpetxitxan zebelatzen ez duen. Prohibido, en la guerra. Hau eskuego ja minduta holan eukitzen, paetari eusten, portia gazo. Noixo barri morduak urtetzean. Atrebidu zine bezen guztiak, pizkaitxu roplio behin da, kanpoan bazkalduta, tanpoan afalduta, noixo bila. Azkenian anbito danetan bezala, neska gaztiok juerga giruan eta jai giruan sexu erasoak jasaten ditugu. Bai ikutu, bai irainak edo dana dalakoak, ez? Askotan normalizau itzen ditugu, jai giruan eta droga, alkohola eta gaitxik justifikau bezala itzen dira. Bueno, gudakau protokolo bat martxan, dala Brigada Morea, eta gehien bat erabiltzen dugu txosnaguneetan, baina bai da gure etorkizuneko proiektu bat, hori juerga ere musabalau batera zabaltzia, adibidez tabernagune bat izan lehikia moduan, eta taberneri eta tresna horiek eskaintzia. Mundu guztietan otezan zanblaz bizperetan aniz usaina. Etxe guztiak dana zanblazagaten. Oin gari dut etxia behin etxien, baina lehen etxien bako txaren obedak. San Juan bizperan, San Juan egunak kantatzen zen, kioskuan, danak, plaza guztiak. Kantua? Plaza guztiak kantatzen genduan San Juan eguna. San Juanetan korridia eta, igual izan konzertua eta, danak elegante da txamuntza gara. Liago erratena, paketiekin. Prixia paketia gateko, amaiketeritarako bazkalduta. Amaiketeritarako bazkalduta. Okerremotea egin duan azek, eskondu ez. Neska zaran. Dolores Tolosa, Virgen y Mártir, així.
si se salía en pareja, si se salía en todo esto, pero también las mujeres teníamos nuestro espacio, nos juntábamos a jugar a cartas o a tomar un algo. Goiargisa zabaldu zen, 1951an zabaldu izan. Mercedes Kabeagata zian orduan. Gizonezkoek pila bat soziedade dioen, pila bat soziedade eta gainera derekatuta Andrea sartzea. Orduan pentsau eban soziedade hau itxea, Andrasko entzako, bakarrik. Horixe, emakumeak eukide zen leku bat. Arrateko bidetikan ikusi eben lekua, da horretxi da Goiarri. Goi txikan etorritzako argitxasuna. Ezekan dirurik imezez, baina hau sartazan. Dana ona Ibarra etxi, dana tombolak eta ez tombolak. Ibarra jasotzeko eta Ibarko Andrak. Se dedicó a esto, a la mujer ibarresa. Es el carácter empresarial, Ibarkoa. O sea, muy lanzado, muy hacia adelante beti. Ibarrele kerria baino lehenago, etxe guztietan etxe zan lana, danetan. Batzuk grabatzen, beste batzue pikatzen, txarolatzen. Eta bat izan zen, tailerrak behian eta etxe bizitzak goian. Adek eskopeta guzti, lehen txurru emoruan salte ziren. Asko zidan, orduan eskopeta onak asko. Bizikleta, ni akordatzen ez bizikleta bakarrik. Bizikletak oso ziren. Bueno, de señora, de caballero, de niños, de cadetes, danak egazen. Esan emoten bazarriak, ez da emoten, hainbeste jente mantenidu eta jantzitza etxeko. Da, koma izan, bateran bateke, kalera joatia, kalera, biarrera, zehozera. Ez zeuan, ez ofizinata, baina ez ofizinistari bez. Da, alexe joan etzan. Ama hiltzan nean, zeuzen biaren doan. Zeuze, ero niñera, ero kriada, ero, da. Orduan txe, bian duen joene pelotarik. De raquetes muchos fueron al extranjero y todo, raquetistas, cantidad fueron. A mí también me gustaba mucho, a mí me dejaban en casa, pero no me dejaron. Neretako bintzat importanti hau esan neula nahitzia bebai, osea, importanti haua. Esan etzen, ero ofizinara, ero tailarrera, baina nik nahi dute lanera joatina. Da gero tailarrera, ni tailarrera nahi eban. Ez dala tailarren morukorikan. Neretako ez zegoen morukorikan. Nik zeitzen eban beste inean, sopletian, orduan beste inean, eta horrobean ian, antrakumia geixau gizonezkoa paia. Gizona kartzelan zegoen zen da. Batzu kartzelan da, beste batzuek egorzia, beste janun zabilen da. Zeno gizonik, handrakin biarra. Handrakin biarra. Hombre, de Rior. Y le dice mi padre, ¿cuántas veces pienso que si les hubiéramos hecho caso a las mujeres otro gallo nos cantaría? Ondinok igual ez gara konstiente, baina lan munduan ondinok ezberdintasun asko emoten dia gizon da emakume artean. Adibidez, ni duela urtia kalkularitza munduan sartu nintzen, azkenean da gizonezkoen mundu bat, gerente gizena gizonezkoa zian, da bai pasabizta jata, nik indako lana, enpresa batentzat indako lana, nire jefia gizonezkoa zala, berak aurkeztu biharraz, azkenean nik eindakua zala ikusten bazeban enpresako jentiak ezetzan zeukon balioa ematen. Horreia ez zukan gizonezkoak eindakua bezain besteko balioa. Ni egon nintzen eskondu arte, badakizu sasoi hortan, eskondu eta gero ja etxera, emakumeak etxera. Andrak. Eskontze zidanean kalera urtetzen tailarretikan. Y bueno, era el machismo pleno, sasoi hortan. Yo me casé el 66. Pues esos años eran terribles. Y un día, pues mi tía dijo, oye, chicas, hoy tengo que salir a las 6 menos cuarto así, que mi marido tiene funeral. Y le dice, que si tu marido tiene el funeral, ¿tú qué pintas saliendo antes? Y le dice, le tengo que preparar la ropa. Los chicos eran los inteligentes, los que estudiaban muy bien, y nosotras, porque nosotras éramos las que fregábamos. Gizonak zemen ez ebezien, pentsau bez, bueno,
Bueno, pentsau bez. Andazko behar izaten duen etxien da kanpuen. Zeu norbueltek. Etxian ikusten duguna oso garrantzitsua dela. Orduan, ura ikusi, ura ikasi. Etxeko heziketa bizitzarako oinarri funtsezkoa da. Orduan, gure seme-alabak hezitu dezagun berdintasunean. Gure gizonan amata oinatitxik etor zirenean, ona kriada, demonioen herrira. Ibarrera etorzia, demonioen, zere tipe kongregaziotik eta bota inzitxuen. Ibarrera etorziaren. Lagunapen banekazenik, bezara ezian joatek, da holan, da doktrinara bez, da holan, pasagua zen. Baina banak arkizatezian. Da gero mezia, da pai jente bili, oino susmaigaz, ongeu bakarrik. Gure jona behartu behar da, hori sagraua izatezan, museuta ezin hartu da. Mantila astuzkero pañelo bat ipini behar da. Baina mantilak entierronen... Mutilak. Hori... Mutilak, hori mutilen gauza zean. Neska garbitzera, baina mutilak hilduak. Maietzian, letaniak egoten zian. Grupu edanoke, ora te pro nobis, ora pro nobis, y luego ora te pro nobis, y Kyrie eleison, y Kriste eleison, y a todos los santos rezando. Umia jaixetzen zanean, berrota 8 ordu, aurretik bautizoa egin behar zen, umia. Andrea, etxetik urtetzeko, lehenengo Elixarra joan bizan, umiaz. Ez edukazio emoizkuen, dana elizia. Beste guztia dana sanpekatua, ez dakizu? Bueno, bikinixek eta hori pentsau ez, pekatu mortala zan hori. Traje de baino horiek eta ez, pekatua. Uste dut jaiotzen garanetikan etengabeko kontrol nahi badagoela gure gorputzen gainean, horren bidez saiatzen dala sistema zelakoak eta nolakoak izan behar garen arautzen eta ze bizitza eduki behar ditugun arautzen, hau oindala urte askotatik burrukatzen den zerbait bada eta zentzu horretan aurrera pausoak eman dira, baina bueno, azken urtietan argi ikusi dugu bai etengabeko burruko bat izan behar dela. Badagoela zer lortu eta lortu dan hori ez dakagula bermatuta. Zeuan beharginak, zeuan diferentziak, eta zeuan halako gauza bat sortzeko moruan, zuztarra, agertzeko moruan, ezta? Oso normala zen, sozialismoa, Ibarren sortzia. Betiz, hemen Ibarren bizi izan gara beti, bakian bintzat. Danak ondo. Bai bata izan, bestia izan, politikiari behiratu barik. Ere, sozialistia da, sozialistia, baina lagunak. Bestia zera da, komunistia da, laguna, danak. Dana laguna ziren hemen, sozialistak eta nazionalistak eta republika, dana bat. Danak, ideas liberales. Utanok abertzalea ginen. Peligrosa, ez da gizaitik. Nik esango neban, gaur egun, orokorrean, politikari buruz hitz egiten dugunean, esan alko genuela, ez dagoela konfiantza bat, ez gaur egun gizartean atletikan instituzioek, baina ja gabizenean hitz egiten gazteen inguruan eta askoz gehiago neska gazteen inguruan, esango neban, hor kriston oztopo edo barrera bat dagoela, ez? Ikusten dugula gure beharrak eta nahiak ez dauzela ordezkatuta, eta aldi berean gure hitza ez dela entzuten. Orduan, bai esango nebala, baditugula gure erramientak eta gure modua gure hitza entzuteko, adibidez, herri mailan antolatzea, ez? Baina hori, ikustotela dagoela olako arrakala bat. Plaza de Alfonso XIII, ekanan. Aixeken dueben, ango txalua, deipiniren Plaza de la República. Alboko etxien bizizian de Francisco nekoak.
mamá, ¿qué traje me voy a poner hoy? Claro, Republikia urte balata. Baina gero bombardeuekin data, ze pasau daudenik hemen. Datok hau ez hitzerik, jauzi ziren ba hemen bombak eta, Osea, telefoniki eta gure etxia gelitzu zian. Bakarretakoa izan hori. Bakar gelitzu zian, gelitzu zian. Beste guztia danak errei. Bederatzi hilabete egon zan hemen frentia, Hemen arraten da gero elgetatik sartu. Y nada, los aviones empezaron a echar una serie de bombas y yo con mi hermano por todas las huertas a otro caserío más arriba. Decidieron que para que no murieran en España los niños, sacarlos. Cuando salió la guerra yo no sé si eran 5 añitos o cuando nos llevaron por ahí y en el barco, qué miseria, qué era aquello. Uy. Que por qué nos fuimos a Rusia, porque pasábamos más hambre que un perro bolaquinero. Y luego la madre, no sé cómo, nos mandó en un barco a Francia. Guerra temporada, maestros y curas y pedían para ir al extranjero con los niños. Mexicana. Pero todos tuvieron la suerte de volver a casa. Yo he vuelto después de 50 años. Pues ahí me dejaron de 11 años y regresé con 4 hijos. Cuando vinimos no sabíamos hablar en castellano, todo en francés. Y resulta que le hacíamos señas a la madre por lo que queríamos. Pero cuando llegué a Eibar, se me puso un nudo aquí en la garganta que no podía ni hablar. Yo que veía el ayuntamiento, yo que vi la casa, yo que recordaba todo aquello, fue una cosa indescriptible. Naiz hementxe bizien beste urtean, beti Eibarrera begira. Itxuria Eibarren ondo bizin ditzan. Y luego, pues a Eibar, y allí, a pasar hambre. Alde batetik ze poza, baina ezkegunken zebe. Hoxe atzoko hoxe janda, oin? Pentsauz. Gazia genduen baina, pasau genduen ba, Gerratik ez da ezer irabazten. Bakia baino gauza ederra horik ez da munduan. Bakizu, garriatzelako gauza dakazen, gantara tristia. Kalien ez ilekian euskera den ezetarako bez, porque euskera zeitzen bat zen duan barraura zoia zen. Franko temporako gogorra izan zen. Ni neu ez nintzen behin ere izan etakua. Ni kolaboratzaile bat izan. Baina militante ez nintzen izan. Gori toko jakon bizatia, aldergo erregiakin, gero Republikia, gero Franco, da ja, zer askota, gero batzue joan da beste txoke torritza, gero pixkan daztu izan dana, esan alengo Eibar. Ez dut gizarte moduan ditugun erronkak geroz eta konplexuagoak dirala eta politikoki bizi izaten ari garala momentu bat fasistak gure zeremu politikoetan dago, erabakitzeko gaitasun eta eskubidea emon jake, eta hortaz uste dut testu inguru hontan behintzat gure eskubide guztiak emakumeonak eta borroka feministarekin lortu diranak kolokan dagozela. Gero egisa da iruditzen jatala oinarrian badauzela kreentzia asko edo gauza asko oso errotuta dauzkagunak, azkenean genero rol tradizionalekin oso lotuta dauzenak eta azkenean egunerokoan egon bergarela adi horiek deseraikitzen jarraitzeko, horiek ez erreproduzitzen jarraitzeko, eta badala etengabe lantzen egon bergaren gai bat. Oso pozik nago, azken aldizan berriz mugimendu feministak eta emakume taldiek indarra handia hartzen ari diralako. Baliabide eta informazio asko daukat eta daukagu gaur egun, baina pentsatzen dute helburuak eta borrokak berdinak izaten jarraitzen dutela eta borrokatzen jarraitu behar dugula.